Kaixo, ni Libe naiz, Azpeitiarra eta bikoizketan egiten dut lana. Euskaraldian bai, parte hartukoek, eta tamalez ondik gure hizkuntza eder honekin, olako gauzak inberra duzkeu, gure mamak eta atxitxek eta lan handik egin zituen, eta guk ondiz egin behar dugu. Haiek intzebena segiu, lantzen eta aurrea. Bueno, nik egunerokotasunin euskeri erabiltzet, lanien ere euskaraz bikoiztet, beraz oso presente dago. Nere bizilen, zorionez, naiz eta lanetik kanpo hor erderia nahi baino gehiago entzuteten. Eta ikaldian parte hartukoten, bai, hartukoet, eta egun hortan, eta egunerokotasunien erabiltzet, ez danakin, egile da, ez dakizeatik baina pertsona batzukin ika hitz egitet, eta beste batzukin ez, baina egunerokotasunine presente da. Euskeriek leku gutxi aldauken gure umien ikus-entzunekotan? Nik uste baietz, gutxi. Hortan txeitez lana, eta lan volumeniene antzematea. Eta gero, karo, egon da hon aukera zabala, ez da? Plataformak, YouTube, bestitut izenak esango baino, ze aukera dauke ben. Eta aukera hori egon da, hemen inberdebenak euskera maila hortan ikusentzunekuko ikutzeko, nire iritziz, ez debe gehiegi iten, o ez debe nahi, ez dakit. Baina hori da nire iritzile. Ni hau bizi.